Independentzia aipatu duzunez, independentzia hitz egiten dugunean, orain baino lehenago, eta independentziaz bezala beste kontu batzuk mahai gainera ekartzen ditugunean, askotan Adrian Zelaiak esaten diguna da, zenbakiak jarri behar zaizkiola, esaten dira gauzei, ez bakarrik aldarrikapenak egin, aldarrikapena paperean ere idatzi daitekela, baina hori eraman behar dela zifratara eta nola egikarituko genukeen esatera, ezta? Eta hori da, seguru aski, independentzia aldarrikatu duten alderdi Euskal Herrian orain arte falte izan zaiena. Bueno, bai, baina kasu honetan ez nago horren ziur numeroen kontua denik. Zango dut, eta hori azpimarran bertan komentatu dugu behin baino gehiagotan. Hau da, numeroak independentziaren kontzeptua baloratzeko orduan, numeroak Katalunian oso argiak diren neurrian, gure kasuan ez horren beste. Eta oso arrazoi konkreto bategatik, kontzertu ekonomikogatik. Orduan, independentziaren eragina gure kasuan ez litzake egongo nire ustez horren beste lotuta presupuestoekin. Ez hori esan nahi zen, esan nahi numeroa jarri, hau da, ikusi nola egin daiteken estatu bat, zenbat diru jarri behartan ontarako, hortarako, hartarako, imaginatu estatu hori, hau da, paperetik aldarrikapen hori egikaritu daitekeena izan daitekela erakusteko. Ez bakarrik ideia baloratzeko, baizik eta bidea definitzeko zehazteko orduan, ez? Bai, hortara ninduan, hori falte izan zaiola proiektuari, independentzia aldarrikatu izan dut. Nik esan diot ez dago liburu zuri bat hemen, aldarrikapenetik harago ez direla joan, ala bai. Bueno, egia da, egin diren azterketak gutxi baloratiboak izan dire oso termino orokorretan. Ez da baloratu adibidez prozesua, ez da baloratu bide horretatik jun eskero ze pauso auto beharko lirateke eta pauso horiek bai nuberen aldetik, normatiboki, tresna operatiboen bitartek zeintzuk izango lirateke eta barrez, hori egia da, pauso konkreto horiek ez dira baloratu. Eta hori zuri folklore iruditzen zaizu, joan astean hitz egin genuenean emakume eta gizonen arteko aukera eta eskubide berdintasunaz momentu batean esan zenuen, esaten ditugula gauza batzuk eta iruditzen zaizula batzutan folklorea direla. Independentzia aldarrikapena gauzatu den bezala gauzatu eta folklorea iruditzen zaizu? Bueno, hori oso ondo pentsatu beharko nuke, baina nik uste dut errebendikazio politiko guztiak, politiko eta soziala guztiak, banatzen bada, kontzeptuetan gerdetzen badire, eta gero gauzatzeko orduan edo proposatzeko orduan uskerietan geratzen badire edo formalismoetan orduan folklorean gauz. Nik folklorea aldarrikatzen dut, netzako rock musika eta popa ere folklorea da, esan nahi dut pixu pejoratiborik kendu inberko genitioke itzorrein ere ustez. Entzu jezu gauza bat, independentziaz galetu dio danean, azkena Eusko Jaurlaritzaren soziometroaren emaitza horiek aipatu dizkiot, egia da, nola galdetzen den, nola egiten den galdera, edozein kasutan ze antzematen diozu ezuek joera horri, beherantza datorrela independentzia nahi edo Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan kasu honetan? Datuek erakusten dutena, niri ez nau atentzia ditzen jeiste independentziaren aldeko babesa, hori askotan zenen mesedetan jutena, zirkustantzen araberako kategoria horretan, eta normala da, alde batetik, ez da, jendeak esango du, independentziaren alde edo kontra gongo nintzateke, segun eta ze baldintzetan egiten da. Egia dena, atentzioa ditzen duna da, azkundea duela, azkeneko Euskal Soziometroetan, ezetzak. Ez ez borobilak. Ez ez borobilak. Hori egia da. Baina nik uste horrek bi zio ditu. Alde batetik handagona da, estatu proiektu falta bat, nabarmena da, eta gero ez da utopikoagoa bezala ikusten da, eta aipatzen genuna ekonomia aldetik, ez da ikusten da, baina baita ere ikusten da kulturarloan, guk ikusten dugu unibertsitatean. Ez dugu pentsatzen, erakundeak dauzkagu, ia, estatu baten parekoak direnak, gauza askotarako, baina ez dugu egiten erabilpena estatu izango balira bezalaxe. Beti aipatzen dut, adibide oso garbi bat, etxean azkar ulertuko dutena. Kataluniako telebista urteak dira, deitzen dela, nazio batentzako telebista, nazio batentzako irratia. Hori, hasieratik txertatu dute oso garbi Katalunian. Unibertsitatean sortu zutenean Institut d'Estudis Catalans, Autonomics Catalans, hori izan, autonomia atzekan izena, baina zertara zebiltzen. Urteak eta urteak daramatzate bi hamarkada, estatuaren inguruan ikerkuntza egiten. Eta horrela jungaitzezke arlo-zarlo. Orduan, hori da, utopian guk mugitzen gara, azken batetan ez ditugulako aprobetxatzen gure estatu egiturak. Katalanek deskonexioa egin nahi dute, guk deskonexioa egin nahiko bagenu asko zerrexagoa daukagu, beste ogasun publikoa daukagulako. Orduan, tresnak baditugu, baina ez ditugu martxan jartzen horretarako. Eta gero, bigarren partea da egoera sozioekonomikoa. Eta egia da, momentu honetan,
badirudila, badagoela esperantza gehiago egoera sozioekonomikoari buelta emateko garaian, Madriletik etor daitekela esperantza, Euskal Herritik baino. Eta horren ardura, besteak beste, ez alderdi abertzaleek bakarri, baina bertoko alderdiek dituzte. Hor Joseba Egibarrek esan duenean, karo, eskauek etortzen dira, beraien diskurso horrekin, ez da independentzia eta sozialismo elkarrekin, ez da egia, nik ez dut uste hori esatu dutenik, baina egia dena da, independentzia prozesu guztiek, eta guztiek, saltzen dutena da, hobeto biziko garela, independenteak baldin bagara. Norbaitek sinisten du independenteak baldin bagara gutxieneko soldata izango dela momentu enten diren 655 euroak. Ziur naiz, independente baldin bagara, gehiago izango gara, automatikoki. Zer diozue? Begitz, ala ezetz? No, luego también, independentzia norena. Hiru lurraldena, laurena, zazpirena, seirena, bostena, pausoak emon artez, orduan, hemen jorratu gara dugun bidea izango da, Euskal Autonomia Erkidekoak jorratu beharreko bidea, ez da? Eta bigarrenik, gaur egun gertatzen dena da, jendearen lehentasuna ez dela politikoa, ekonomikoa baizik. Jendea ez da arduratzen horren beste politikako hitzpotolekin baizik eta eguneroko ekonomiaren gauzarekin. Eta gauza batzuetarako hori zorionekoa da, ze hori dela 6-7 sortzurte, igual soziometroaren txat, galtzen ziren zein da Euskal Herriko lehenengo arazoa, eta basan sana eta gaur ez dana. Eta gaur gure arazoa zein da, langabezia, hazkunde ekonomikoa, desoreka sozialak, hau da bestia. Eta hori berez ez da txarrik ez dut sinisten independista gitxea hau dauzenik. Baizik eta galdera egiten dizutenean, zeintzuk dira zure lehentasunak, gaur egun lehentasunak ekonomikoak dira. Eta esan duzuen moduen, herri honek badauzka bere instituzio propioak, eta agian, bidea egiteko moduriko berena da instituzio horrek gero eta indartzeko izaten, eta instituzio horren gero eta erabilera hobea egiten, adibidez udalaren legea. Zergatik ez dugu geure barne struktura instituzionala indartzen eta aukidugu legedi barik urtetan beste autonomia erkidegoak egin duten bai egin dutenean eta geu zergatik ez. Nik ikusten dut hau, abia puntu bat, bada egize, orain politikan aktore giza dauzela, eta berak esan dau, konfidantza sortu behar dela, eta konfidantza ezker abertzalea eta Eusko Alderdi Jeltzalearen bitartean. Eta lehenengo pausu izan da udal-lege bat ateratean, ni udal-legeari buruz 20 urtetan zehar egonaz entzuten, eta derenek luzeago. Eta jantxineko letatze buruz, bebai, hasi geran, lehenengo pausu adibidez izan ditzateke geure barne, geure instituzioen barne antolakuntzan akordio bat lortzea, eta lortu dugu. Zein da bidea? Geure instituzio propioa jorratzea, inbidi emoten dutzi katalanei geu dauzkagu zenak, ez da? Eurek nahi izan izituztelako, egizepe bai. Ez kontzerturik, ez da gehiagorik oain aldarrikatzen dituzte. Geu zer egin behar dugu, lehenengo adostu geure artean. Eta adosteko, lehenengo adostu behar dugu, zein herri nortzu garen eta nora goiezen. Nik ez dut ikusten kontraesanik Agibarren lehenengo diskurtso eta baireko diskurtsa. Lehenengo diskurtsoan esan dugu, ezker abertzala berantzeko sana, eta azkenengo berbetan esan dugu, berantzeko gaur egun dana. Sana eta dana. Egize da, hemen oin dela 20 urte ezker abertzalarekin politikari buruz gatza zala berroa egitea. Instituzioetara juten zerako beste goza batzutara. Zana eta dana aipatu du, baina erdian abian jarri du, abian da etorkizunerako planteatzen duena. Konfidantza jorratzea, ze hemen bakoitza mailaren punta baten baldin bada, eta besteari ez da 8 begiratzen, ez goa senyora. Bueno, eske independentzian kontua zaigeala, eske nik ez dakitu, nik uste aktiboki eta pasiboki esaten nahi gaur ere esan dula, guantxe bertan ezin dala planteatu, ez dala objetiboki ez dakitu, ez dala pragmatiko, ez dakiz esan nahi zun. Ez dut entzun esate ezin dala planteatu. Bueno, esan du adibidez, galdeketak antolatzen nahi diena, eta behantzako egingarri edo interesante bakarra dala, ez duna independentzia galdetzen, adibidez. Ez berak esan du goza bat direla, epeak eta beste goza bat direla, helburuak. Epeak oin presak hasiko gara. Krisialdian etxetik jutea gatza da. Mundu guztiak juten da krisialdietan. Sezesio prozesu guztiak gertatzen dira krisialdian. Guztiak. Esa idea zuten bat, ez dena gertatzen. Krisialdian zelan ilusionatu dezakezu zeure jendia, hauteslegoa, krisia maldin bat zaude. Orduan zezauz, utopia bat saltzen. Hombre, etxetik ez dezu jun nahi gurasokin ez bazen. Esoaz, boltzikoan dirurik ez badeko zu. Eta zorretan maldin bat zaude. Kataluniako naratxorik handizena da hori finantzazioa. Eta goideko gurabanterik handizena da defizit falta hori.
Aldegula, alegia. Gure kasuan, nik uste dut, lehen esan Egin dugula, dugulako. ez da horren beste numeren kontua, ez da politikoen kontua. Politika diferenteak jorratzeko, zein punturaino gai izango garen, eta horretarako hori sortuta dago klase politikoarekin. Gure klase politikoa erakutsi behar dago gai dala politika hobeagoak egiteko. Apuretzatzeko egitura politiko diferente bat, daukogun egitura ekonomiko diferente horreri etekinak ateratzeko. Eta hori da momentu honetan nik uste dut zalantzetan dagoena. Eta horrelako proiektuekin ilusionatzeko, nik uste dut objetiboki horrelako oraingo krisiak kontestu ikaragarria izan da. Ze aplikatu diren politikak ez dira izan guretzat propioak justo kontrakoa. Hau da, justo behar genduna ez da egin, eta behar ez genduna egin da. Orduan, krisiari aurre egiteko, politika txarragoak pentsatzea, oso zaila. Eta hori zergatik izan da, Espainiaren kontestuan egondalako, baina ez bakarrik hori. Eta gure klase politikoa ez dala konturatu gure kontestua zeharo diferentea dela eta beste politika diferente batzuk aplikatu behar zirela. Hori da klabea, gai funtsesko bat. Ez da bakarrik egoera diferente bat izatea, aukera bat, objetibo batzuk egotea, baina klase politika motibagarria, lidergoa hartzeko gai den klase politiko bat. Gauzako begin daitezkenaren ideia saltzea. Claro. Eta erreala izatea, noski. Errealitate bat izatea eta gero saldu. Eta gai izatea hori lortu. Gai izatea. Eta egia dana da, gurean egindan politika, okorrez naiz nik esango nuke izan dela, Madrilekoaren jarraipen bat, besterik ez. Claro. Justo kontrakoa behar. Ez dator bat, geure politika ez da izan austerizioaren politika, gure politika ez da izan errekorte politika, eta frogarik nabariena geure instituzioaren balorezioari buruz da hori, galde dutxasu jenderi segura daben geure osakidetza edo seguridad soziala, gura daben geure kontzertua, edo gura daben egotea 48 probintziatan batera jarritze. Arrakastaren froga hori da, geure instituzioari buruz dekogun balorazioa. Euskaldunok ez dugu txarto goraltzen gure instituzioak, eta ez da egin hori da berri gintza. Instituzioak jorratzea eta lan egitea eta zeure herrian dauzeneak komentzitzea esan ez bertoko kudeak eta kanpoko kudeak eta baino behago dela. Eta komentzitu eta daude, geure instituzioa badokate jendearen berretzia, ez dakit zerri buruz gauzen berretzia. Ez que bat gatoz historikoki. Ez que politika ekonomiko ez da politika berdina aplikatu Espainian eta hemen. Ez que ez da egia. Osantzekoak. Goitik etorri direzenak. Goitik etorri direzenak. Zugakin badakizu hemen eskuduntza askotan, ez dago aukerarik. FMI-ko gomendioak edo Europako ez dakinoen gomendia etorri direzenean, bai kutxetan, bai beste goitik askotan, ez da egon aukerarik. Zegatik eskuduntza faltagatik, bai, aukera egon da, zein da, insumiso izatea. Eta zaten, nik horrenek ez ditut aplikatzeko. Banan, politika okoitzarekin zergetatu dan. Nik uste dut, arrazoi duzula, azken markatutako prozesua aztertzen badu hori egia hutsa da. Azken gure oso krisia lertu arte. Eta jendearen konsientzian ikustu dut hori oso sartuta dago. Gure klase politiko hobeago dela, edo men gauzak hobeto gestionatu direla, eta bar. Baina, nik guzti zalantzetan jartzen dut, krisian gertatu dena. Hain zuzen, klase politikoaren kalideiagatik, estrategien faltagatik edo dana dela, ez direlako aplikatu, herri honek behar zituen estrategia. Ausardi falta. Espainiara begira jarriko gara une batez, Espainiara begira jarriko gaitulako Bingen Zupiria deiako zuzendariak eta han Espainiako gobernua osatzeko egiten ari diren mugimendu ezberdinez duen iritzia ekarriko du gaurko gure mahaira. Espainian gobernu berria osatzeko prozesua bide lotsagarri batean sartu da. Inok ez du inorekin hitz egin nahi. Eta gauzak erraztu beharrean oztopoak eta zailtasunak dira nagusi. Gaur, Pedro Sánchez, Espainiako sozialisten burua, Katalunian izan da, eta bertan Puigdemont presidentearekin elkartu da. Ez dakigu, zehazki zertaz hitz egin duten, baina gauza batetaz konturatu gara. Espainian zehar, politikari askori eta komunikabide askori gaizki iruditu zaiela bilera hori, eta gaizki iruditu zaiela bi ordezkari politikoek elkarrekin hitz egitea. Jakina, hitz egitea beti da arriskutsua. Hitz egiteak jarrerak bigundu egiten ditu eta erraztu egin lezake akordioak lortzea. Eta beraz, akordioarik nahi ez bada, hoberena hitz egiten ez hastea. Espainian gertatzen ari den disparate honen azkeneko kapitulua edo azkeneko atala
Madrilen gertatzen ari da. Alde batetik, funtzioetan dagoen gobernua tiraka ari da, gobernatzen jarraitzeko, eta bestetik, legebiltzarrean sortu den gehiengo legitimo berria bere tokia eskatzen ari da. Eta Rajoy bien bitartean, sokari tiraka, hortxe dabil, bere investidura berria lortu ezinik. Kontua da, egoera, esan bezala, lotsagarria bihurtzen ari dela, eta ez dagoela eskubiderik honen moduko gauzak ikusi behar izateko. Argi eta garbi adierazten du, batzuk herritarrenganako duten mespretsua eta errespetu eskasa. Horixe, Bingen Zupiriak gaur ekarri digun hausnarketa, ez dakiz zerbait erantzin nahi diozuen, disparatetzat jo duen horren erdian, Joseba Egibarrek lehen gogoratu duena, eta Espainiako gorteetako bi ganbaretan gaur izan duten lehenengo eztabaida Espainiako batasunaren ingurukoa izan dela ere azpimarragarria da. Hori omen da euren lehentasuna, batasun hori bermatzea. Ja ez dago aukerari, hauteskunde egin behar dira bai edo bai. Agian hemen Belgiar paradoxa gertatuko da, nun gobernu ezak ekonomia bultzatzen dago, eta gai politikoak maigainetik entzen baditugu, Espainiako estatua 3,5 hasiko da. Beraz, gauza badirudi txarrera ez doiela, onera baizik, baina ni bat nator, ez lotsagarria, beldurgarria da, pentsatia, alderdi politikoek estatuan dauzkaten lehentasunak zeintzu direzan. Dena dauz, egun baten korrupzio kasu bat, urrengo gunean beste korrupzio kasu bat, bata Kataloniara jun eta besteak irain du Katalonia jundalako. Zelan gure duzu akordio aldortu? Ez dakit zenbat alderdi dauz Espainiako Kongresuan, 7-8 bar, ez dakit, euren artean inork ez baditu 3 batera sartzen ez dauka gehiengorik orduan, hitz egiteko aukerarik ez badokate, orduan zer dauz egiten, zergatik, ez duten ulertzen da zergatik prozesua den horren luzie. Egin beharko lukete konstituzioen erreforma bat prozesu horrek mozteko. 6 hilabete hauteskundetik hauteskundetara hori. Ederra lan jarri dezu orain aparte, egin beharrekoa ez aparte. Ez da, ez efikaza, ez da demokratikoa bez. Jendea gure du gobernu bat, eta jendea gure du, bozkatzen dau, baten aldeetu bestean aldeetu, eta ez bada lortzen bigarren multa bat, baino, bigarren multa bat, ez bigarren multa ez, beste hauteskunde barri bat, baina egin dezatela, ekainera bitarte itxaron behar da, abendutik ekainera, hori ez da keri bat da. Bueno, zigorrek esaten duna arrazoi guztia dauka, ulergaitza da, ez da inbeste hilabete gobernurik gabe. Karo, kontua da, korte frankistek hauteskunde sistema hau osatu zutenean, esplikatu behar da, hau ez zuen Espainiako konstituzioa egin, hau frankismoaren gortek egin zuten hauteskunde sistema, eta berdina daukagu. Egin zuten alderdi biko sistema bat izateko. Eta orduan, klaro, ze pentsatzen zuten, horrelako goera batetan ez ziela inoiz egongo. Orain suertatu da, eta holaxe gabiltza, 6 hilabete egongo gara gobernurik gabe, eta kaso igual gehiago. Bigarren itzuliak agotxa artean itzuli horrena, zentzuzkoa zirudien emaitza hauekin, baina zergatik ez dira jun. Zekiten azkar jun izan balira, batez ere Podemosen mesedetan izango litzatekela, eta baita ere Alderdi Popularraren mesedetan. Baina Podemosen mesedetan bai, eta beldur diote Podemosi, beldur handia diote Podemosi. Eta epeak luzatuala, eta ikusten da nabarmen, Podemos desgastatu egiten da, eta bigarren itzuli batetara joango balira, egongo dan presioa Podemosen gainean oso handi izango da, eta besteak beste Podemos ere beldurtu daiteke ikusirik emaitzak desente kaskartu daitezkela, orduan, klaro, presio horrekin eta kasualidades bigarren itzulera joango balira, seguruenik ja beldur hori usatu ingo lukete eta Podemos txikitu ingo litzateke eta berriro ere seguruenik hor ja egongo litzateke modua 3 alderdi sistemiko eta erregimenaren defendatzaileen artean gobernu bat osatzeko. Uste duzu joango direla bigarren buelta batera? Hipotesis sinesgarria da, nik ez dut uste iritsiko dianik horretara. Nik uste dut, hau izango dela, pixka Kataluniakoa bezala, igual azkeneko momentuko kontu bat. Nik uste da inpas batetan daudela. Eta inpasa ez da kasualidadea, da, hain zuzen ere, Podemos desgastatzen jarraitzeko eta Podemosi presio gehiago jartzeko. Nik uste oso garbi zegoela hasieran nori komeni zitzaion azkar joatea bigarren itzuli kakotxartean horretara. Bai, Amagoia dos. Bai, hor kontu da gainare, evidentea da gainare presioaren ondorio batzu ja, ze gaur esaten nahi zian, gutun bat bidali dula Iglesia Zeberak, alderdiko kiden arte manatu dula, ez zatiketarako, pixka bat, hitz egiten hortaz, ez? Niko ikustetan panorama ikusita, hain zuzen ere,
Oiekin egin berdeu akordio, bi aldeko akordio bat, ezertako, ni beti galdera beha sortzaidekila da, eske, zein lehike? Hoiekin baino, batzuk alda nahiko dute, batzuk ala hobetziko dute, edozein kasutan, interlokutorea nor dan, hau da, mailaren bestaldean nor dagoen ere esanguratsua izango da akordio bat edo beste bat posible izateko, Ciudadanosek zenbat indar daukan, kontzertuaz hasiera batean esandakoak, atzera bota dituzte, ahoz behintzat, baina ikusi egin beharko da, zer nolako harremana gauzatzen den azkenean orosatzen den taldearen artean, aurrean zein dezun eztabaida ezberdina izan daitekelako. Baina kultura politikoa eta soziologikoki ez dakit nola esan, etzako oso nazionalista die Espainien, esan, gizarte bezala, parte hundi bat bintzat, bai da nazionalista. Ez du uste beak ere segurazki bere buru ez luke joko igual nazionalista bezala, baina nik uste oso nazionalista diela. Orduan, ez da bakarriken hiru ze lider dagoen baten obestean, gizarte bezala, nik uste daudela tesi horietan, benetan, gaur, eztabaidatu duten tesi horietan, asko eta asko behintzat, orduan, hori aldatzea oso zaila da. Espainiako gortetan ordezkariek egin dutena? Uste, impresio bada, ez daukat inungo datu zientifikorik hori, baina nik impresio hori dakat. Kontua da, koalizioak eta osatzeko garaian, eta gobernagarritasuna nolabait ere lortzeko Espainian, ezinbesteko dela kontutan izatea, ez dagoela bakarrik ezker eskuin ardatza, dagoela zentru-periferia ardatza, eta horrek nahasten ditu bazterrak nabarmen eta zailtzen ditu. Zer bestela, ziur naiz Podemos eta Soeren artean akordio batetara iritsi zitezkela erresago, baina jakineko dagoela tartean. Aizu, minutu bat besterik ez palin bada, baina errefuxiatuen egoeraren inguruan titular bat ere atera nahi nuke gaur gauean, iruditzen zaidelako sekulakoa dela ikusten ari garena, sekulakoak azken orduetan ikusi ditugunak, eta dagoeneko bi egun baino ez dira geratzen Europar Batasunak eta Turkiak sinatu nahi duten akordio horretarako, horrek ere Espainian nolabaiteko iritzi kontrajarriak ekarri ditu, bai ministroaren aldetik, bai Rajoyren aldetik, baina ikusi duguna eta azken horretan ikusi duguna berriz ere ikaragarria izan dela ezin ukatuko dugu eta gutxienez salaketa horren lekukotasuna jaso nahi nuke zigor. Lotzagarria. Nik Europan 2008 urtean olako irudiak ikustea, nik ez dakit nundik hasi. Oin gauz, ikusten dugu eta komunikabide asko esan dabe, gertatzen da, baina, begira, sartungo dira. Handik edo beste leku batetik. Baldin badoi ez Errusiara, eta ateratzen badoi alako argazki bat Errusiako kanpu baten, orduan esango genuke bitxu honek Errusiarrak zelan hartu dituzten honek errefusiatu da, geuretzian da. Eta Europa ez baldin bada giza eskubideen proiektua, Europa ez da ezer. Merkadu bat bakarrik. Europa ez da ezer. Ez da ezer. Ez que Europa sortu zen, ez merkatu bat sortzeko. Europa sortu zen honetarako. Geu, alkar, bata besteari guda planteatzen usteko, ez da? Eta Europaren jatorria giza eskubidetan zegoen. Eta gaur egun badirudi Europaren jatorri bakarra euroa dela, politika fiskala dela eta anemaneko bunda dela. Ez, jatorri da hau. Eta hau ez badugu lortzen, orduan ez da Europarik, niri lotxe moten dozt. Eta gainera nik badako azalantza bat. Orain Espainiako gobernu daken jarrera baldin bada giza eskubideen gatik dekon girunegatik edo adibidez Ceuta eta Melilla aurrean arazo bat ez eukitzeagatik. Zer refusiatuak etorriko dira, geube jun behar izan ginen, ali izan genuen lekutaren. Neure mama jun behar izan zen, beren anaize eta familia guztize. Jun aldozun lekura, joaten zarenen gure duzuna da bat zuri zue zakatzea. Eta berdin jatzu, horma hemen ipini, 4 metrokoa edo 8 metrokoa jungo zara. Eta gauzena da, modu guzti lotzati baten, zen azkenen, Bruselan zen zer dauz, bakarra dauz burokratak, honek ez doki bihotzik. Geu honen parte gara, geu pentsaten genuen Europan sartu ginenean, gauzala, Franco hil ondoren, lehenengo mailan jokatzeko aukera. Hauekaz ez no inora. Errefusiatuak ez dira fenomeno meteorologiko bat. Errefusiatuak dira beste arazo baten adierazlea. Eta arazo horretan ardurak dauzka Europa. Europako herrialde batzuk sustatu dute, bultzatu dute Sirian dagoen gerra, eta Europako herrialde batzuk gainez parte hartu dute bombakatzen Siria. Horrek ja bakarrik arduradun egiten dio Europar Batasunari eta NATOri. Orain Europa egiten ari dena errefusiatuekin, hori xenofobia da.
Alemaniarentzako alternatiba alderdiari ditzen dute eskuin muturrekoa dela, orduan hitz egin dezagu propietatez eta adibidez ezagun Europar Batasuna da Europar Batasun eskuin muturreko bat. Amagoia. Bai, justuan Irazabal eta beste hainbat kazetari atxilotu zituztenen, ordu batzuk lehenago beak ateazun tuit txio bat botasun eta han esatezun asilorako zuzentaraua, errefuxiatuentzako konbentzioa eta Europako Batasuneko oinarrizko eskubideen karta hausten ditula Turkiako horrek, ni ados nao, uste legelari guztik ados daudela, eta ekarriz honeaino zureakin erabat ados, zureakin ere bai, zuk esate zenunaren aritik, atera beharrean esanez, ze gaizki, adibidez, hemengo agintariak hemengoak, eta ni guantxe bertan Bilbon nao esanet Jaurlaritzakoak, eta utziko diote adibidez laguntzeari hemen gerra horietan erabiltzen dien gerrako makinetarako piezak egiten dituzten enpresai laguntzeari utziko jo Jaurlaritzak? Galdera bada. Neurri balitzateke, pixka bat zuzentzeko. Adrian, zerbait erantzen nahi kontuaren inguruan? Bueno, nik uste dut ardura hori baino asko zuzenagoa izan da. Hau da, hemen erabaki formalak hartu dire Libiarekin akabatzeko. Eta Libia dago desegin da, baina guztiz desegin da Europak hartu ditulako erabaki oso konkretu batzuk. Europako herrialde gehienek. Momentu horretan Alemania izan zen abstenitu zen bakarra. Beste guztiak horra goiaz. Sirian, beste horren beste. Iraken kasuan, Frantzia eta Alemaniak esatzen zuen, eta beste guztiak horra jun ziren. Orduan ezin dugu espero horrako gauzak gertatzea eta gero ondoriak ez ordaintzea. Eta ez bakarrik hori, eta benetan nahi bada egoera konpontzea, momenturen baten aztertu beharko dugu zer gertatzen ari da hor, zer gertatzen ari ekialdi hurbilen, eta zeran konpontzen dugu hor gertatu dana. Eta behintzak gauzak bere onera eroan behar badire, arduraren bat eukiko dugu. Eta ez bakarrik hori, hor inbertsio ikaragarriak egin beharko lirateke 6.000 milioi. Askoz gehiago egon bergeinak ordaintzen Siria berregiteko. Eta Libia berregiteko, egin beharko dela momentuen baten, gauzak lasaitzen diren momentuan, baina eski ardura, Europak ez baditu ardura horiek hartzen, gauza moduan. Ondarruko berri lazgarriak izan ditugu azken orduotan, bi langile hildira izotz fabrika batean amoniako leherketa bat izan dalako uste guztien arabera oraindik ere ikerketa zabalik baldin badago ere. Eta gaur hausnarketa bat entzun diegu bai sindikatuei eta baita Ondarruko hainbat eragileri esanez, ez dela lan istripu bat bakarrik momentu honetan Euskal Herriak duen arazo estruktural garrantzitsuenetako bat dela lanean hiltzen diren pertsonena 13 eta 14 baitira aurten Euskal Herri osoan hil diren langileak Ondarrun hildako bi pertsona horiek. Zer pentsa jarri gaitu hausnarketa honek, Adrian, Amagoia, Zigor eta Asier, ze iruditzen zaizue? Gertaeraren lazgarritasuna eta unkitu gaituen guztia alde batetara utzita. Etxetik urtean lanera juteko eta ez bueltatzea ikaragarria. Azkenean urtean zehar, martxoan gauza malo, ez da? Martxoan amalo, iabendu bitartea zema diren. Lehenko eta ben, ikaragarria, Ondarrun gertatzen ari dan guztia, baina Berton, nik ez dakit zehatzen ezin izan da kasua, baino zu lanean egotea eta alako estanda batek zeu eta lankidea hiltzea eta gehu, ez da bakarrik lan baldintzen debatea, baizik, eta normanan segurtasun, ez da, zenbaki egin ala, eta ez bakarrik lanean egoten denean, ni egunen egiten dut ordu asko errepidean, eta bebai da laneko zati bat, ez deko horri buruzko kontzentzia bat, esan ez, hemen... Bidean egiten dena ere lan... Beginen dena, eto... Lan jarduna dela. Langilok merezi dugun lehenengo gauza, da, gure bizitza bermatzea, ez da? Soldata eta hori dana, bebai, baina lehenengoa da, gure integridadea eta bizitza bermatzea, ez da? Lan baldintzen kalitatea oso lotuta dago krisi egoerarekin eta langileak negoziatzeko orduan duten gaitasunarekin. Krisia bera eta reforma laboralak faktore biak oso importanteak dira, nik uste da horrelako, ezin da harremanetan jarri gertaera konkretu batekin, baina horrelako gertaerak oroar errazago izateko. Baina egia da edozein kasutan, martxoaren 15. 16. izango da dagoeneko
dela, eta 14 hildako hitz egiten ari garela Euskal Herrian, beraz bada nolabaiteko zifra lazgarria. ArcelorMittalek Zumarragan gaur hartutako erabakia, altzairuaren krisi honetan guztian kokatuko zenuke, Adrian? Bueno, bai, argi eta garbi, kezka orokorra da, ez? Azeria guztiak dago, bueno, zalantzetan, edo gehienak, iaia, ez da. Alde batetik dago faktore egoera objektiboa, beste alde batetik sortu dira zalantza batzuk ArcelorMittalen enpresa beraren jarreraren inguruan, ez? Aber, zein punturaino, claro, oso erraza da, pues, postasunez hartzea, kanpoko enpresa handi batek hartzen duenean hemengo enpresa bat edo inbertsio bat egiten duenean, baina oso kontziente izan behar gara horre suposatzen duenez. Hemengo jatorria edo erroa hemen duen enpresa batek beti erabiltzen dauz kriterio politiko diferenteak erabaki estrategiko hartzeko orduan, eta ez dau defenditzen lanpostuak eta egiturak, eta ez dau gogo bardinaz inbertitzen, hemengo enpresa batek edo jabeak edo 2.000 kilometrotara dagoen enpresa. 352 langile, eta gaur arratsaldean elako ordezkariak arratsaldean azpimarran kontatu digunez, inguruan ArcelorMittalen kontura edo bere itzalean lan egiten duten tailer eta enpresa txiki, beste 200 edo beste 300 bat pertsonai eragingo ote dien aipatu digun, guztira 600 bat lanpostu galduko lirateken orokorrean Zumarragako. Nei alakotan beti duda sortzen zaitena da, ezer egin leike? Alegia. Oaina, saiatuko gea esango jo, mesedez, ez dakit nola esan. Behin hartu balima da, ez dakit nungo bulego baten, olako erabaki bat, ezer egin leike? Bueno, kasu bakoitza diferentia da. Ze baldintza batzuko badauzkate momentu honetan, adibidez, Arcelorrek baditu horre zauken zehortan bete beharra, ez? Bueno, a ver, kasu bakoitza diferentia da. Claro, oso zaila da, egorei buelta emotia, ja behin arazoa mai gainean egonda. Horrelako gauzak aurrikusi behar dira 10 urte lehenau. Jaurlaritzak esan du nolabait ustekabean edo harrapatu duela, eta zer nolako... Bueno, hori da beste kontu bat. Nik uste dut egitura edo erakunde publiko guztiek hartu beharko lirateke enpresa ertain edo bat ez enpresa hundien inguruko ardura serioago bat. Eta oso ondo aztertuta edukitzea bere lurralde esparruan dauden enpresa hundien egoera, jabetza, arriskuak eta bar, horrelako sorpresak sartzeko. Beste sorpresa batzuk, oso handi batzuk aurkituko urte hauetan, sorpresa izan behar ez zirenak behintzat. Baina, bueno, hori alde batetik. Gero, klaro, kasu konkreto honetan, oso ondo aztertu beharreteke multinazional osoaren egoera. Aber, zein puntuaino hemen egiten ari den desinbertsio bat, igual bihurtzen ari da inbertsio bat beste leku baten, edo desinbertsio hori hemen egin barik beste leku baten egin aldan. Kasu bakoitza diferentia da. Aizu, minutu bat Europako Banku Zentralaren erabaki ez hitz egiteko, aztertu genituen arratsaldez ere zigor, baina eman dezaiogun buelta bat kontoni eta bagoaz. Bueno, normalian oso valorazio negatiboa egin ditugu politika hauetaz, da gure oso más de lo mismo. Horrein arte jarraitu den politika, izan da interestasak gero eta bajoagoak, eta gero, izan den espansión kuantitatiba, gero eta diru gehiago bankuen eskuetan utzi. Pues, beste bat. Izan da, bueno, horrein arteko politika ez da funtzionatu, baina zer ingo dugu, diru gehiago bankuentzat eta interestasak bajoagoak. Ja, referentziazko interestasa zeroan geratu da, eta bueno, emisio berriak egingo dire, bat ez hori, bankoen eskuetan diru gehiago usteko. Aurreko egunean komentatu gendun moduan, arrazori funtsezkoena da zein dan benetako helburua. Zein dan benetako helburua, ze teorian eta komunikabideetan esaten dana, gure ustez ez da benetako helburua. Komuniketan aipatzen da ekonomia berpistea, edo inflazioari, deflazioari aurre egitea. Baina beneteko helburua argi eta garbi da, azkenean inbertsio bankuak sustatzea. Ez da, rekursoak euren eskuetan ustea modu baten edo bestean. Eta klabe da horretarako da, komentatu genduna, praktikan rekurso horiek bankuen eskuetan usteko orduan ez direlako baldintzak jartzen, eta azkenean horiekin bankuak egiten dabe, nahi da bena. Printzipioz eta ez da 1,2 inflazioa lortzea, baina zeharka lortzen da lehenengo eta behin da estatua finantzatia. Eta oso finantza bide latzak zeuskaten estatui laguntzak emotea. Espainia 1,7an finantzatia
ez dako zentzurik. Azkenean egiten dena da merkatua dopatu. Horregatik dela egiten da bera da, merkatua nola dela, dopatu eta nola dela desengantzatu beharko gara, ze prezio guztiek dauz artifizialki gauza guzti hauekaz neurtuta, ez da egia Portugalen zorra dekon balia dekonik, ez da egia Irlanda finantzaten den moduan finantzalitekenik, ez da egia, eta azkenean biharramuna gatza izango da, eta agia denbora luzerako egongo dela. Iruditzen zaizu. Honetan utziko dugu Adrian Zelaia, gorde hortxe badauzkagun beste datu esangoratsu batzuk horrengo astean edo aztertuko ditugunak emakumeak aginte postuetan nola gauden munduan erakusten dutenak. Zigor, mila esker gurekin izateagatik, Amagoia eskerrik asko zuri ere, laizter arte, etorri laizter zuek ere, Jaun Andreok mila esker izan diguzuen arretagatik, bihar arratsaldeko 4 bueltan berriz hementxe izango gara egunak eman dituenak azpimarratzeko prest, eta datorren aste artean gehiago, eta zuetako asko oporretan egongo zarenez, aukera bikaina gurekin apurtxo bat gehiago egoteko. Zuen zain izango gara zita guztietan.